Dago pertsonek usu ez bezela, argi dago pertsonek usu ez bezela, kulturek beti elkar ulertzen dutela, kulturek beti elkar ulertzen dutela. Gaindi ditzagun ditugun mugak tatudak egun berri bateko menturak oroituaz ondiren oiturak mundu bat izkuntzak sorditzake kulturak gure ekinean bide jakinean izkuntzak elmuga bera baitute finean eginak ditugu aleginak urratxez berdinak bide berdinean.